Lehenik eta baina erreparatu nahi izan diogu hegoaldean erakundetze garaia hasi zen garaitik gaur egun arte egin dugun bideari, nolabait ere esan dezakegu ziklo baten abia puntu izan zen garaia horretatik gaur daño egin dugun bidearen errepaso bat. Horret ere orain, dudan edo omen daukagun ziklo honean errepaso bat entzutzen ere. Ikustea itortu beharko dugula, lasai eta demezela, asko eman duela, marka dauek asko eman dutela, batez ere kopuru dan, euskeraz badakitenen kopuruak asko egin duela kopura, ez da? Hori liburuan, behin eta berriz agarren duen kontu bat izan da. Horrekin batera, askotan egiten dugun bezala, nabardurak. Eta uste, ezin bestean den nabardurak egin bat izkiogula, eta uste, behar degula alako errealismo puntu bat ere. Uste, liburu hori niretzat ikasgai izan da, errealismo hori dagokion ez. Baliga ikusi behar dugula benetan nola goden eta hankar gurean jarri. Errealismoa aipatzen dudanean ez dut aipatzen errealismoa entzakio bezala erabiltzeko aurrera pausoak ez emateko. Baizik eta errealismoa behar dugu pausoak emateko eta pauso horiek benetakoak izateko. Euskaldun gehiago dauzkagu, baina zer gaitasun dute euskaldun horiek, etxetik kanpo euskaldun diren horiek, gehienek zer gaitasun dute euskaraz egiteko. Inguruan horako daukate, badaukate aukerarik egunerokoan euskaraz egiteko. Egunerokoan zi hizkuntzatan egiten dute eta egin dezakete. Hori aztertu ezean, horretaz konturatu ezean uste dut analisi okerrak egiteko arrisku handia daukagula, eta hortik gure burua autoflagelatzeko arrisku handia ere badaukagula. Eta bereziki gazte begira hitzen egin nuke, sumatu dut sektore batzuetan alako kulparen motxila bat gazteen gainean jarri nahian, uste dut hortan zaletasuna handia daukagula. Uste dut hori ere kontutan hartu beharko genukela gazteen gain zer uzten ari garen, eta benetan gazteen egoera zein den, eta zer egin dezaketen.